Arratsaldeon eta mila esker, hemen izateagatik. Bueno, formatu hau ez da ohikoa, normalean urkizu alden ibiltzea, eta gaur hemen beste leku paraje zoragarri baten gaude, Gipuzkoa eta Nafarroko mugan. Mila esker, ni uste lekua paraje zoragarria dela, eta hau da, udara osoan hemen ospatu dugun jaialdi baten azken urratsa. Hemen haitu beha, azken mua jaialdia egiten, udara osoan, uztaila, abuztua eta irailean, hainbat erakusketa, kontzertu, herri kirol eta denetarik egin dugu, eta nik uste nahiko gauza polita izan da, eta erantzuna ere oso bikain izan da, hemen Araitz Bailarakoak, eta Tolosa, eta Amezketa, Alegi, eta Medaio eta inguru hauetakoak. Oso bilgune politia izan da, eta nik uste datorren urtean, espero dugu jarraituko dula ere hontan, ez? Eta hasi aurretik, aurkeztu gure orkestra urteetan Firin eta Faran gabiltzenak, azken aldi honetan Tolosako auzoetan espezializatuak, egunen batean Tolosa joko dugu, baina aspaldi ez dugu. Eta haunen funtzionamentua, gehienak jakingo ezin da, baina hemen ibiltzea autofinantziazioan, eta inglesez oen dena inglesez eta do it yourself. Eta nahiko misegitan ibiltzea, eta orduan ikusiko zuen orduan bait, badabiltza neskamutiko batzuk, batematek esango lata maten, baina lata maten ez da biltza. Hau finantziatzeko egiten dugu, diru bilketa bat, errifa batekin. Eta errifatuko ditugu, horretan eskultura bat, Guillermo Olmoren eskultura bat, eta bigarrengo sari bat izango da Bedaion bi personantzako afaria edo bazkaria. Eta hau gutzako, ez da garrantzitsuena, baina garrantzitsua ere bada. Eta besterik gabe, azken muga bantxe iritsi zait, Alaskatik, The Last Frontier, oroigarri bat bantxe Alaskatik etorri berria Tolosako talde baten eskutik, eta bida dauka hori inglesez, euskeraz, eta modu guztitara gure mugaren adirazpena. Mila esker, udara guztiontan, lan hontan aritu zeraten guztioi, asko izan dira, baserritarrak, alkate, zinegotzi, laguntzaile, egia zen lan handia indu jendeak hemen, eta nik uste bere baitza politia izango dela, eta aurrerantzan nik uste referenta izango dela. Disfrutatu asko, eta hori, ea datorretan beste egiteko gai garen. Mila esker.
orkestrarentzako Joxe San Miguelek egindako pasodoble polito honen ondoren, estrenoa ez, lehen umentzako indeu estrena berezia, araitzeko umentzako, oin bigarren gomen aldiz ingo dugu, Zarautz Baltsa. Hola, oso cinematografikoa. Egun hauek, baliatu.
Bueno, eta bain zine giro hontatik, edo nahi zuen giro hortatik, Zarateko girora, etorriko zaigu beste lagun zahar bat. Gurekin, ja, orkestaren hasieratik, harremana handia izan dugu, eta egin zigun obra oso polit bat, eta berreskuratu du. Eta obra honek izena du, Zaldi urdinen gainean. Eta da, Vicente Martinezena, eta bera bentsatzen, bere gitarra da uste.
aldatuko du pixkat ambientez, eta joango gara Finlandiara. Horren da gutxi hilda, konposagile Finlandia bat oso urtetsua zena, egin joani rauta gara, eta zeharka besterik ezpada izan dugu berarekin harremanik, ze orkesta honek izan du suerte handia musikari, kantari eta jende askokin harreman izateko, eta izan genuen ere harremana handia Finlandiako zuzendari famatu batekin, Erkki Pogiola, eta bere laguna, eta berarentzat egin zuen obra asko honek, rauta gara honek, eta egingo du bere meza baten zatitxo bat. Eta da, beste mundu batera joateko, beste oso motxa eta oso berezia, ea, gustuko duzuen.
bueno, ala etxea denok. Ez, orain beste salto bat ingo du, beti paraldera jote dugu, badakizue, gure atzetik ibilitzatenak, edo aurretik, edo gure laguntzen, eta orain salto ingo dugu Norvegiara. Eta Norvegian, nik uste, hango iturak eta hemengoak gauza batzutan antzekoak dira, eta herri mundura salto ingo dugu, han oso ohikoa baita hemen ez da galdudan, biolinarekin eta kantak eta herriko jaiak animatzea. Eta egingo dugu hartzaiekin eta zerikusi daukan obratxo bat. Aurrenekoa da doinu bat, hartzai doinu bat, bigarrengoa hartzai dantza bat, hirugarrengoa sehaska kanta bat, eta bukatzeko beste dantza bat. Sonatuko dizue, nahiko. Estatu batuetan eta normalean olako musikak bere ganatu dituzte, eta hanko counterak eta zerikusi pixka da dauka.
me crazy, and I'm still lazy. So won't you please come home? Oh honey babe, my position is tragic. Come and show me the magic of your Hollywood soul. You became a legend of the silver screen. Now that I thought of meeting you makes me weak and need. Oh honey babe, you are driving me crazy. And across the Atlantic to be where you belong. Sail across the Atlantic to be where you belong. You became a legend of this silver screen, and now that thought of meeting you makes me weak and I need. Oh honey pie, you are driving me crazy. Still I cross the Atlantic to be where you belong. Honey pie, come back to me, to be where you belong. Eta jota honekin batea egin nahi du ekitaldi importante bat. Jaialdi honi borobiltasun eman gauza importante bat. Eta hau da, asmoa dugu jaialdi sonatu honei amaiera poli bat emateko urtero ben inguru mariontan bere ekintzengatik, bere bizimodungatik edo kulturan, gizarte mailan, artzantzan, dantzan edo horako esparrutan adierazgarri izan dian norbait saritzea. Eta horten lehendabiziko urtez, hemen dakau Rexu Balerdi, beha asko gezautuko zuen, baten da besten dantzan ibilia, bedeoko ingurutxo ere bai, gaztetan hemen hartzaile bai, estaperloan bai. Bueno, estaperloan ez dakit, baina bintzat alde batetik bestea, mugan alde batetik bestea, ardozagekin da baita ere. Eta aurten behari egokitu zaio, sari berezia jasotzea, gutzatena oso berezia. Eta saria emango dio Tolosako alkate handeriak, Olatzpe honek. Sari hau da garo osto bat, eta garoa da landar zahar eta sustrai handikoa. Bera entzat, txalo dira.
Astainen baltza eta zuekin ointxe izan dira bi kantari ikaragarrik, eta oin hirugarren bat. Lucia Gomez dator Donostiatik. Lucia!
Y de burro ahí te vaya ni cuida tu bravo. 26 te mueve de la de así y de ahí voy a no puedes que esté con la calle. Es un trabajo.